mucha emoción pensando en que contaremos algo muy bonito que merece ser contado, que creo que es una historia, yo que no conozco, ahora sí, pero no tenía así mucho conocimiento del mundo del cooperativismo, me parece una historia muy bonita que creo que la gente tiene que conocer, y a través de la música y de la danza y del espectáculo que estamos creando, creo que la gente lo puede conocer. Idaia Kamaloan egingo dugun kontzertua. Kontzertua izango da, bueno, ikuskizun bat, ez da bakarrik kontzertu bat. Denetarik egongo da. Benetan oso evento espeziala izango da. Gaur Gernikan, Humanity at Music ikuskizun handi honetako dantzaren arloaren inguruan aritu gara lanean. Bi lanildotan ari gara lanean, alde batetik Ukai Dantzaren eskutik 16 dantzari profesionaleko taldearekin Fernando Velázquezen musikari mugimendua jartzen saiatzen ari gara. Baina horrez gain badaukagu beste atal oso garrantzitsu bat, kasu honetan dantza kooperatiboari gehiago lotutakoa. Eta bertan, bai banaketa eta bai nazioarteratzeko arlo horretan, gustatuko litzaiguke ehundaka eta ehundaka pertsona dantzan jartzea gurekin batera. Kooperatiben ONG-a. Nahi duguna da kooperatibistak, kooperatibisten elkartasuna, hegoaldeko herrialdetara bideratu, aukerak sortzeko benetan behar dituzte jendiantzako. Eta Humanity at Music ere horretan lagunduko da. Kooperatibak asko laguntzen dabe, eta Humanity at Musicen zati bat edo bai mundukidea bideratuta dago.